ready? Let's go! Let's go! Okay, let's go. Oso ondo, aste honetan zein da plana? Ez dut esango. Bale, zerbait entzun dut eta... Esan didate tiki-tiki dauela. Zemezu bat, subliminalkei. Bai, Mikele eta Mairuri ondo etorreko litzaieke argibideren bat. Bai, Gaur jazteu esango finalea jatuko gehala, ze emateu suerte txarra. Ekuazio matematiko guztiei bat erantzuteak ere uste dut ez dela laguntzen. Matematika behar da, arkitekturarako. Asko. Ingo du como que ez. Igual rekorra izan da, ez? Finalea iritsi gabe. Proportzio hietan alegia. Bueno, zer egingo diogu, ez da? Mi luzera ondo entrenatuta etorri behar da. Ondo entrenatuta etorri gara mi luzera, ez da? Ez asko, Munduan non gauz? Ipar hemisferioan? Non gauz? Bale. Bazakoa zuentzat. Oso ondo. Noski, zakua eramatea ez da bakarrik zorte kontua, badago beste zerbait. Badago sekretu bat, eta erakutsi nahi duzu gainera, da hau. Pam! Zuretzako! sorpresa. Hei, txantxa da. Beste zer eginik ez daku? Maitasunarekin da. Bezarka bat, eta garaipen hau zurea ere bada. Agur.